Bai. Bai, bueno, ikusten duzuen bezala, entzutegi nazioen aurrean gaude. Gu ona ez gatoz justizia bila, badakigu zer dan. Justizia terminoak baino, entzutegi nazionalan gu gure herriari begiratu nahiko genioke eta eta indarren ditugu hainbat eta hainbat gatazka eta hainbat eta hainbat sufrimendui soluzioak bilatzeko apostuarekin gatoz. Uste dugu gainera hori ze izan zala pasadan larun batean Bilboko kaleetan osen eta sendo adierazi zuena Euskal Jendartearen zati handi batek. Etorkizunaren aldeko apustu egiten duela adierazi zuen Euskal Jendartearen zati handi batek Bilboko kaleetan eta batez ere etorkizunaren aldeko apustuak egiteak esan nahi duena da sufrimendua sorta dezaken edozen motako bideakeri atzean utzi eta iraganean utzi behar duela. Zentzu horretan oraindik orain indarrean dagoen sufrimenduari erreparatu nahiko genioke, besteak beste, oraindik orain, soluzio bidean egon beharko litzateken gai bat edo indarrean dagoelako. Besteak beste, salbuespen neurritan inortako espetxe politika indarrean badago eta horren amaiera aldarrikatzen dugu eta hori izan da besteak beste lan egin izan duguna urteetan eta zentzu horretan preso eta ieslarien aferari soluzio agenda bat martxan jartzearen beharra aldarrikatzen dugu. Gure herria aurrera begiratzen duen herria da, eta gu horren parte sentitzen gara. Entzutegi nazionaletik baino, gure herriari begiratu eta aurrera begiratzeko ezinbestean sufrimendoiek gainditzeko moduak topatu eta soluzio agendak martxan jartzearen beharrari deialdi egiten dugu. Gu horren parte gara, gu gauden tokian gaudela, baita hemen ere adieraziko dugu argi eta garbi horren parte sentitzen garela eta gu alde neurrian arduraz jokatuko dugu norabide hartan aktibo izateko eta pausu sendoak emoteko. Soluzioak behar ditugu guretzako, soluzioak behar ditugu gaur egun indarren dauden eta ikizatua dauden hainbat eta hainbat sufrimendu egoerentzako eta soluzioak behar du herri hau aurrera jotzen. Gu horren baitan gure ekarpena egiten jarraituko dugu. Eskerrik asko. Thank you.